Kalitateagatik eta tokiko produktuen bermeagatik, Eusko Labeleko ogiak gero eta jarraitzaile gehiago ditu kontsumitzaileen artean. Gure nekazarien garian du jatorria, noski. Jarraian, San Isidro egunaren berri emango dizuegu. Baserritarren zaindaria. Udaberria iristen denean, abeltzainek mendiko larreetara igotzen dituzte abereak. Abeltzainek gehien irrikatzen duten uneetako bat da. Amaitzeko Euskadin gutxi ezaguna den behi arraza bat izango dugu izpide. Highland arraza, Eskoziakoa jatorriz. Primeran egokitzen da gure orografiara eta klimara. Santa Cruz del Fierro auzuneko finka honek itxura hau zuen abenduaren erdialdean. Gari barietate berria erein dute bertan, ez da gari konbentzionalak bezain emankorra, baina proteina gehiago du eta ezin hobea da ogia egiteko. Hau eta Arabako beste lursail batzuk dira euskal ogiaren kalitatearen jatorria. Lurra sortu eta atxeden emateko, garia gehienez 2 urtean behin ereiten da lursail berean. Eta Eusko Labeleko araudi zorrotza betez, beharrezkoa da ekoizpen integratuko teknikak eta jasangarritasun kontzeptuak kontuan hartzea. Bueno, pues aquí tenemos un montón de... Hona hemen uda honetan bildu dugun Suason barietateko garia. Orain arte landu dugun barietatea alegia. Urrengo uzta izan arte, gure lantegietan ekoitziko ditugun ogien parte bat hemendik aterako da. Hasta el próximo verano, hasta la próxima cosecha. Garia uztailean bildu eta berehala biltegiratzen dute. Gero, urtearen barruan, euskal ogiak ehotzera eramaten du, Euskadin dituen lantegietan irinaren beharra izan ahala. La conservación de un grano de cereal es una conservación... Zereala kontserbatzea nahiko erraza da. Izan ere ezetasun gutxi dagoenez, ez dago hartzitze edo lizuntze arriskurik. Hala eta guztiz ere, Eusko Labeleko araudian hainbat neurri hartzea aurre ikusita dago, kontserbazioa ezin hobea dela kontrolatzeko. Garialeak berrikusi, intsekturik dagoen ala ez begiratu, eta horretan oinarrituta, erabaki batzuk edo beste batzuk hartu. Baina kontserbazioa berez nahiko erraza da, batez ere neguan. Arazoak gehien bat sortzen dira bero handia egiten duenean, biltegian izurriteren bat sortzen denean, edota garialeak biltegira eze iristen direnean. Baina orokorrean nahiko erraza izaten da. En ese sentido, es bastante sencillo. Juanjo lursail bat lantzera doa, Eusko Labelarekin etiketatuko den garia ereingo baitu bertan egun gutxi barru. Ara iritsitakoan, hildoak GPS-arekin markatu eta joan etorri etengabeak egiten hasi da lursaila goldatzeko. Nekazariek bereziki atsegin izan ohi duten lan hau erraztu egin dio egun eguzkitsuak. Juanjo nekazari gaztea da eta guztira 120 hektarea lantzen ditu gutxi gora bera. Bueno, soy agricultor, Nekazaria naiz eta Arabako hegoaldean nekazaritza ustiateki bat daukat, batez ere zerealekoa. Ekiloreak, lekadunak, koltza eta fruta pixka bat ere ekoizten ditut. Intxaurrondoak adibidez. Euskadiko okinen elkartearekin ere aritzen naiz lanean. Ogia egiteko zereala lantzen. Cereal panificable para hacer pan. Garia uztailean bildu arte, hainbat lan egin behar dira lursailean. Bueno, hemos iniciado la Orain, zereala erein aurreko lehen lanari ekin diogu. Zereala ekoizpen integratuko teknikak erabiliz landuko dugu. Hau da, produktu fitosanitarioak eta ongarriak zentzuz erabiliz. Los productos fitosanitarios, así como los abonados, ¿no? Euskal ogiaren bitartez, Juanjoren eta beste nekazari batzuen lanaz baliatzen gara. Eta teknika jasangarriekin ekoitzitako gariak irteera duela ikusten dute haiek. Bueno, yo considero que la importancia de estos productos... Honelako produktuak garrantzitsuak dira kontsumitzaileentzat.
gertuko produktuak erosteko aukera baitute. Gainera, ia ez dute karbono aztarnarik ikusten. Eta ekoizleei begira, kalitate honeko produktua ekoizten ari zarela jakitea pozgarria da. Hemen landutako produktu batekin, okintekiko emaitzak ikustea, harro egoteko modukoa data. Ia urte erdi geroago, Juanjori bisita egin diogu Santa Cruz del Fierron. Garia ereindako lursailek itxura guztiz desberdina dute. Denborak eta Juanjoren lanak emaitza ona eman dute eta hilabete batzuk baino ez dira geratzen uzta biltzeko. Euskal Ogiako David Fernandezek lagunduta beste lursail batera jo dute bertan erein zituzten Soazon eta Errebelde barietateak nola doazen ikusteko. Uzta aurrera doa, baina Juanjo eta David euri gehiagoren esperoan daude. Bi barietateen ezaugarriak azaltzen dizkigun bitartean, Davidek horretaz guztiaz hitz egin digu. Este año tenemos igual que el año pasado. Iaz bezala, aurten ere bi barietate dauzkagu ereinda. Bata Soazon da. Barietate hau tradizionala da eta emaitza onak ematen dizkigu ogia egiteko. Landatarragoa da eta bestea baino pixka bat lehenago ereiten da. Badugu beste barietate bat, Errebeldea. Modernoagoa da eta Europako toki askotan ereiten hasia ogia egiteko. Hemen bi landare ditugula ikusten dugu. Soazon, lehenago ereindakoa, eta Errebelde, 20-25 egun geroago ereinda. Lursail honetan zehazki, oraindik ez dago oso garatuta. Orain hasi da galburua ateratzen. Aurten, uztaren osasun egoera aparta da. Kantitate aldetik ordea, nahiko urria izatea espero da. Oraindik ikusteko dago. Maiatza baita uzta erabakitzen duen hilabetea. Eta euri pixka bat egiten badu, egingo aldu. Egoerak onera egingo du. Baina aurre ikuspenak ez dira oso onak. Uzta jaso ondoren, garialeak biltegiratuko dituzte, abenduan ikusi genuen bezala, Euskal Ogiako okinen beharren arabera ehotzeko. Urrialdera ereintza batzuk planifikatzen ditugu, neguan ereiteko. Azaroan, abenduan, eta eguraldiak uzten badu, neguko ura ahalik eta gehien aprobetxatzeko, eta garia hurrengo udan, uztaila eta abuztua bitartean jasotzeko. Hilabete terdiz biltegian daukagu, eta erein eta hurrengo urteko irailetik aurrera, ura erabiltzen hasten gara irina egiteko. Eta hurrengo uztara arte erabiliko dugu. Beraz, gure plangintza gutxienez, 22 hilabetekoa da. Como mínimo de 22 meses. Lursaila iazko abenduaren amaieran erein zuten, eta ur faltaren ondorioz, uzta osasuntsua baina kantitate zurri xamarra izan daiteke. Bueno, esta finca en concreto se sembró el día 20 de... Lursail hau zehazki 2022ko abenduaren 20an ereintzen, eta euri gutxi egin duen arren, ez da horren gaizki garatu. Hobetu egon liteke, baina ez gara kexu. Pozik gaude, baina maiatzeko eurien zain gabiltza, ea pixka bat konpontzen den egoera. Baina oro har, ondo. Uztailetik aurrera hasiko gara uzta jasotzen. 15 gehiagun irauten du. Jarraian, alea biltekian gordetzen dugu irailera arte gutxi gorabehera. Eta hortik aurrera, Euskal Ogiarako iringisa kontsumitzen hasten da. Euskal Ogiako okinek erabiltzen duten lehengaia honelako lursailetatik ateratzen da. Ogietan ikusten dugun kaletrak gertuko eta kalitatezko produktuak direla esan nahi du. Urtero bezala, maiatzaren 15ean, San Isidro ospatu zen baserritarren patroia. Euskal Herriko hainbat udalerritan jaiak eta ekitaldiak antolatu ziren, gure abeltzaintzako eta nekazaritzako profesionalekin. Hondarribiko Mugarri eta Baserrian Arantxa Tapia sailburua abeltzain familia batekin elkartu zen.
Ustiategiaren jabea, pixkanaka, lekukoa uzten ari da bere semearen esku, Jonen esku. Bueno, San Isidro eguna, eta guri urtero gustatzen zaigu esplotazio batera etortzea, ikusteko gertutik ez lehen eskutik nola ari diran lantzen. Kasu honetan Hondarribira etorri gera, eta ikusi dugu nolabait bai txalak eta bai idiak nola hazten dituzten, nola jaten ematen dioten, eta zen motatako etorkizuna izan dezaken horrelako sektoreak. Laugarren generazioa, eta nolabait, arrazoi aurre egiten eta diversifikazioa eta teknologia berriak sartuz, hori etorkizun hori bermatu alizateko eta familia batek era egokian bertatik bizia alizateko. Natura zaintzen da, bai, baina aldi berean daukagu aragi bat kalitatezkoa, trazabilidadearekin eta ganaduak nola tratatzen dituzten ikusi ditugu, nola dauden kanpoan batzuk, beste batzu barruan, nola lantzen duten guztia. Jon, haragitarako behiak gizentzen eta hazten dituen familia bateko laugarren belaunaldia da. Izaskunek eta Jonek baserriko instalazioak eta lana erakutsi zizkieten sailburuari eta bitxororoz sailburu ordeari. Hurrengo ataletan ganadutegi horren berri emango dizuegu. Maiatza oso hilabete berezia da Gipuzkoako abeltzainentzat. Negua haranetako eta herrietako belardietan igaro ondoren, ganadua mendira igotzeko ordua da. Udaberriarekin batera, mendikolarreak funtsezkoak dira animalien elikadurarako, haien ongizaterako eta baita abeltzainen lasaitasunerako ere. Lurralde osoan, 570 abeltzainek 36.000 ardi, 3.300 behi, 1.200 zaldi eta 500 naunt zeramaten dituzte mendikolarreetara. Bestalde, mendikolarreak kudeatzen dituztenak honako hauek dira. Udalak, mendi publikoen parte handi baten jabe, Foru Aldundia eta jakina, abeltzainak eurak. Berastegiko mendi honetan, 700 metroko altueran, aske ibiltzen diren behorrak, ardiak eta behiak ikustera egotzen dira herriko abeltzainak. Kasu honetan, Javier Intxaurrondo, Ramon Iriarte, Oyer Ugartemendia eta Iraitz Garaiburu gazteak. Gainera, bi lagun batu zaizkie gaur, Arantxa Aristimuño, Foru Aldundiko mendietako zuzendaria, eta Javier Jauregi, Etorlur elkarteko teknikaria. 150 hektarea hauetatik, 70 larreak dira eta Berastegiko 18 abeltzainek erabiltzen dituzte baimena urretiaz eskatuta. 6ek bertatik bertara egiaztatu dute abereak primeran daudela. Foru Aldundiak, Berastegiko udalak eta herriko abeltzainek hartu dute parte ekimenaren antolaketan. Saila etzen egokia lursail gisa eta 2018an ekin zioten sastrakak kentzeari, belarra ereiteari, lurra ongarriztatzeari eta ura ekartzeari. 5 urte geroago paisaia goitik bera aldatu da. Gipuzkoako larre publikoak hobetzeko neurriak hartzen dituen programak Goilarre du izena. Horrez gain, abeltzainen lan baldintzak ere hobetu egiten ditu. Abeltzainekin batean mai berdinen eseita dau bere mendie, mendi ostako jabeak, kaso gehienetan udalak, abeltzainek beraien beharrak mai ostan ekartzen ditue, udalak entzuteo, guke bai, gero elkarrekin juten gea mendia behar horik bertatik berta ikustea, 2021 eta 2022 ikustet lan asko indala, mendi askota iritsi gea, larrekin lotutako lanak indie, lanak oso lan zabala izan da, 700 bat hektarea desbrozatzen di urtero Gipuzkoako mendikan, desbroze tipo diferenteek, itxitura diela, bide konponketak, urrekarrerak, bide konponketatan, itxituratan, azkenen ganaderitza batek eta mendiko larren gestio batek eskatzen duen hainbat arlota aldatzea. Eta nik uste doi dela Goilarre daukena aberastasune. Alkarrekin lan egitea, gu, diputazio bezala, implikauta garen bezala, udalak lan onta erakartzea eta abeltzainek, ez? Azkenen, 3 hankako mai bat lehen esan dian bezala.
Mendiko larreak funtsezkoak dira animalien ongizatea eta elikadura ziurtatzeko, ustiategiak errentagarri bihurtzeko eta mendiak garbi mantentzeko. Bai, sektore honi launtzeko nik asko azpimarratzen dena da, mendiko larreo dauken garrantzie. Animalik mendia oso gustu etortzen die, hoi zerbaitiati da, udazkenen negusarrenan bera joaten dien bezalaxe, animalik, mendin oitutoko animalik udaberrin bere kasa gustuak guten da, eta jauten dien oizia amateko zai. Eta, bueno, ikusten dugu ez, beran zer kostu ekonomiko daren, urdun, mendiko larreok garrantzia handi dauke ekonomikoki. Hemen ganadu dauken jendek, beran belarra indeike, beran belarra itxeko aukera daukezu eta belar gehiago indeikezu. Lau abeltzainek hitz bera azpimarratzen dute, lasaitasuna. Eremu osoa esituta dago eta hori berme moduko bat da. Ramon Iriarte, Urtzaienea elkarteko kidea da, limusina arrazarekin egiten du lan eta gizendegia ere badu. Ganadu honeak hartzean eretzako da lasaitasun bat, eta oporrak egiteko modua eta ekonomikak ere dirua. Zeratik hemen dauden bitartean, beran bolak egiten ditugu eta neguako belar gehiago izaten dugu. Oporreta joateko ere, honeak harri ezkeoz, hemen badakigu ez diela aterako eta lasaitasun horrek ere asko balio dio guretzako. Javierrek limusinarekin eta arraza mistoekin egiten du lan. Netzako da lasaitasun bat, ganadu karga bat etxetik honeak hartzea, alde baten gertu daulako gaina mendia, eta gero nire lan behar asko auzketelako, bai belar lanak egiteko, beste belar mota txarra asko mozteko ere bai, eta nahi soposatzet, larre honek lasaitasun ondie. Iraitze kardi latxak ditu eta gainera Piriniar eta limusina arrazekin ere egiten du lan. Oierrek behorrak ez ezik ardiak ere baditu eta Idiazabal gazta egiten du Gazpio izenpean. Honeak hartziteu animalik eta horren ondorioz beran belarrak iteko bidea eta ekartzegu belar gehiago produzitzeko. Zazken baten azkeneko aldin kanpotik hartzea saltasun handiok hartzen nahi da eta horren ondorioz hemen asko ze segurogo mantentzea animalik eta normalen istura onak daude, urere nahikoa daukea eta jana ondo ateatzea. Eta orduan ikustea aurrea bidea daula eta horrek asko suposatzea guretzat. Azken finen animalin ondoan eotek asko esan nahi dugutzako ze animalik zuk paken daula ikustezunen da azken finen zuri transmititzea izu sentimendu bat, paketasun handi bat, azken finen hemen oain hemen ingurun da bizten bezala lasai asko behaiek nahi duenen jate, nahi duenen azkenen libertade bat, horrek zurire transmititzea izu beste sentimentu batzuk. Hemen dauden bitartean lasaitasun bat emate izue, eta beko larrek eta aprobetxatzea azkezu, da hola belar gehiago itxaukezu etxeako, da geho diru asko ahorratxaukezu belarra kanpotik ekarriaren o forrajea o zer gauz. Erakundeekin batera lan egitea oinarrizkoa da abeltzainentzat. Hiruan artean lan egiteko lan egin beharra daukagu, bai administrazioa, bai udaletxea, bai diputazioa, eta baserritarrak. Baserritarrak ez badue ganadui botatzen, ez dago zer eginik. Eta administrazioak ere ez badu diruari jartzen, hemen ezin da ezertxo ere egin. Hau dena lehen etzien belaze batzuk, gozien garoa eta otea eta zikina zegoen leku bat, eta orain behidatu aldaketa. Oier eta Iraitz abeltzain gazteak bokazioz hasi dira abeltzaintzan. Euskal Artzaintza gure kulturarekin estu loturik dagoen milaka urteko jarduera da,
eta belaunaldi erreleboa ezinbestekoa du. Gaur egun etorkizunean lagunduko dieten baliabideak dituzte. Oier, etxean ikasitako guztia ahaztu gabe, Fraisoroko nekazaritza eskolan trebatuko da lehenik eta Arantzazuko artzain eskolan gero. Etxago Fraisoroa eta etxeen eakutxiarena kombinatzea, gehin bat lurrei buruz jagin, da belar diferentei buruz, da horti abiauta proteinak eta olata, da geure bai produzioan aldetik aldan da belar kalitateko bena biltzea produzio on bat emateko. Gozamen iturri ditugun mendiko paisaia zoragarriak artzaintzari esker sortu dira. Gainera, artzainek kalitate handiko lehengaiak ekoizten dituzte, abere bakoitzari ematen dioten tratu ezin hobearen emaitza direna. Izenak berak dioen bezala, Highland behi arraza Eskozia zaharreko goi lurretakoa da jatorriz. Eskoziako beste bi arrazak, Angus eta Galloway bezain zabalduta espadago ere, herrialde batzuetan presentzia handia du, adibidez, Alemanian. Euskadin 12 bat abeltzain baino ez dira arraza honekin lan egiten dutenak. Legarmendi baserrian, Bidaniako Erreka Bailara auzoan, Inautek Highland arraza hazten du. Tolosan bizi bazen ere, beti etortzen zen baserri honetara aitonari eta osabari ganaduarekin laguntzera. Haiek erretiroa hartu zutenean, etxaldeari jarraipena ematea eta bertan bizitzea erabaki zuen. Azpigorri arrazako ahuntzak ditu, baina iazko irailean zerbait desberdina egitea erabaki zuen. Abeltzaintza estentxiburako oso egokia den eta elikatzen oso garestia ez den arraza bat ekartzea. Tolosarra naiz, orain dela 2 urte etorri nintzen baserria bizitzea, Legarmendi handi baserria. Eta, asteburutan hemen nintzen nire osabatza nahi eta zei laguntzen, atxo nahi laguntzen. Pixkat sartu zitzaiten animalikin da, gustora biltzen nintzen da, hortxe. Highland arraza aukeratzeko ze arrazoi izan dituen azaldu digu Inautek. Inglaterra inun viaje batetik hasi nintzen hola, eta gustatu nintzaiten arraza, Highland arraza, eta esan nik hau pixkete edukin beharra dakat, da nola da posible. Eta bertatik bizitzea. Bertatik bizitzeko, ja saltu beharren eukan hainbeste burukin eta eta arraza gustatu ditzaiten, eta hasieran kapritxo bezala sartu nituen, eta gero hain berzi ez zeiten. Ganadutegia pixkanaka osatzen ari da. Oraingoz, 20 abelburu ditu, baina laster beste 20 behi ekarriko ditu. Badu zezen bat, baina intseminazioa erabiltzen du. Ugaltzeko behirik onenak aukeratuko ditu bere hazkuntza propioa egiteko. Mejora genetikoa egiteko, azkenen Alemaniko ganadutegi batzukin daukau kontaktua, eta bertatik saiatzea sementaliko benak ekartzen saiatuko gea, eta semena baita handikan ekartzen dugu. Einaut, hazienda auta osatzen ari da. Buru guztiek karta genealogikoa dute, beraz, irteera komertzialetako bat ugaltzeko ganadua haztea izango da. Besteak urkaiko hiltegira eraman eta loteak egingo ditu partikularrentzat eta ostalaritzarako. Roberto Ruizek eta beste sukaldari batzuek interesa erakutsi dute proiektuan. Azkenen bilatzen dana da,
raza, hain volumen txikiko raza bat danean, aparteko benta direkten barra dakazu, raza aurrera teatzeko. Behi hauen haragiak infiltrazio handia du eta burdinan aberatsa da. Haragien kalidadea, izugarri ona da, ez? Gu konturatu ginen, burni gehiago dakala, beste behi haragik baino, eta oso berdintxua dela zaldi haragiaren. Proiektu honetan, Inautek gazteneken laguntza eta aholkularitza ditu. Gazteneken zuk proiektu bat aurreatzen duzu, proiektu hori biablea izan barra daka, eta gero dauzkezu posturte proiektu hori demostratzeko egia dela. Posturte horietan behaien asesoramentua dakazu. Munduko behi arrazarik zaharrenetako bat da, eta dituen ezaugarriengatik bizirik iraun zuen klima aldetik oso gogorra zen ingurune batean. Arrazaren jatorria hori da. Jailan arraza dator Jailan isletatik, esaten dena da Jailan arraza hau bertan harrapatuta gelitu zala, orduan ez zitzaion beste gelitu aurrera jarraitzea besterik ez, eta beti hobena gelitzen zen, ez? La más dura, gogorrena. Arraza hau identifikatzeko errexena, bere hileangatik da eta daukan adarroingatik, ez? Adarroik alare estetikoki oso politia gelitzen arren, iten ditue desbroztek, basoko maleza guzti garbitzeko, sasi, kolako gozak. Nik nahi nuena zen, ganadu bat, behi bat urte guztiak kanpoan ondo aguantatzen zuen egitea, orduan horretarako Jailan arrazakin apostatu behar neken. Pixkat negun oso ondo aguantatzen du, udaran gehiago kostatzen zaie, udaran gehiago behar du itzaltoki, kolako gozak, baina ez gaur daukagun giroakin oso ondo datorki. Highland behiek 13 edo 14 txahal izaten dituzte euren bizitzan. Landatarrak, erditzen errazak eta gobernatzeko orduan otzanak dira. Ikusten dugunez, adar handiak izan arren, gugana hurbildu eta lastan ditzagun uzten digute. Behi dakaten izateko era azkenian oso behi mantxua dira, ikusten da hemen nola lagungukin. Nahiz da dauzkan adarrak ikusita, ez? Elkarlana eta lankidetza sustatu nahirik, Einaut lehen urratsak ematen ari da Highland arraza azten duten euskal abeltzain guztiak elkarte batean biltzeko. Bilatzen duguna da, hain Euskadi mailan 12-13 baserritar izango gara Highland arraza daukagunak sartuta, eta bilatzen duguna da denan arte asoziazio bat etorkizunera behi da. Gaur bidanian goiza euritxu suertatu da, eta Einauten abelburuak oso gustura daude. Oso landatarrak direnez, erditzeetan ez dute harretarik behar, ez da ukuluratu beharrik ere neguko egunik gordinenetan. Einautek zerbait ezberdina egin nahi du, eta bere proiektuan batez ere, bokaziozko abeltzein baten ilusioa agerian da.